Kaixo, ni Birfros naiz eta gaur nire proposamen didaktikoa azalduko dizuet. Em, nire proposamenaren bitartez landuko dugun gaitasuna idazketa da eta erabiliko ditugu euskal mitologiako pertsonai desberdinak idazketa eta sormena lantzeko, bale? Em, Behar den materiala da bakarrik euskal mitologiaren pertsonai desberdinen argazkiak, deskripzio fisikoak eta haien pertsonalitatea deskribatutak, bale? Eta jarduera hau egiteko bost pauso daude. Lehenengoan irakasleak pertsonai mitologikoen argazkiak eta deskripzioak prestatuko ditu etxean. Ondoren klasean ariketa azalduko du ikaslei. Em, Ondoren irakasleak pertsonaien argazkiak aurkeztuko ditu eta haien azalpena emango du. Em, Ere haien behar bada jarriko ditu argazkiak arbelan, ikusgarriagoa izateko ariketa eta haien pertsonalitatea ere azalduko du. Eta behar bada ere pertsonai bakoitzaren istorio bat jasortua. Ondoren ikasleak izango dituzte 10 minutu haien artean hartu duten informazioa partekatzeko. Hau da, irakasleak azaltzen duen bitartean haiek apunteak hartu behar dituzte eta ondoren taldeka jarriko dira eta haien artean informazioa partekatuko dute, gero ondoren sortu behar duten istorioa ahalik eta informazio gehiago izateko barkatu. Eta azkenik, klase bukaeran, 30 minutu izango dituzte, gutxi gora bera, ikasle bakoitzak kontakizun propio bat sortu dute eta bertan agertu behar dira pertsonai mitologikoak eta erabili dezakete haien pertsonalitatea edo inventatu dezakete. Em, Beste gauza batzuk, berez banakada ariketa, baina lehen esan dudan bezala bost edo lauko taldeetan elkartuko dira haien artean egiteko. Eta, hau izan da guztia.